Zuzendari, irakaskuntza berritzeko zuzendariak ezin izan dugu etorri. Eta ni hemen nengoan ez eskatu den uste, nik bonegiola amaiera jardunaldi honi. Eta ez zen asko preparatu berik eman gutzot. Bueno, nik lehenengo eta bain eskuntza zailan izanean tokatzen jatan ez, eskarrak eman gure eskarrak eman gure dutxez, antolatzailei. Antolatzaileei eta baita etorri zaren guztioi. Bi egunotan klase orduak beteteaz gainera, ona etortea, eta hemen batzuren eta besteren entzutea, eta aitutea, ba ez da langi garria da, eta eskartzeko. Eskuntza zailaren dako pozgarria da, gainera, honen inguruen jardunaldi eta holako ekintzak egin alizatia. Pozgarria da, ze urteak badarabaz be, nire esan dudan moduen, bizkaieraren, bereziki bizkaieraren arazoan, edo irakaskuntzak bizkaieran daukan edo ukibar leuken arazoaren ganean, lanean, artean, ondino, askotxo falta dela, bai, badaki gute. Nik esan, mendik garko bi egunetako jardunaldi honetatik enbat irakaspen edo enbat ekarpen azpimarratuko duk ez. Alde batetik, lehenengo eta behin, eskola munduan, eskola alorrean, orain arte indakoa ez dala izan alferreko lana. Eta ez dala lan okerra izan eta buru bakoa.